zen, eta agur izenekoarekin, eta oin zatozie laino lanarekin. Bale, lehen komentatzen ere ginen, aldaketa pixka bat ekarri dezu, ez da, diskoanetara? Bai, egia esan aldaketa desentekin etorri geha, ze, bueno, 2 urte arraro hauek eta geho, gorputzak eskatzen zigun beste estilo bat itea. Eta, bueno, ez dakit esan. Bai. Lazai, bueno, oain ikusiko dugu, diskoa defenditzen. Ni bai, bat dut galdera bat, zuen estiloa, hain zan duzu, diskabi, estilo ezberdin bi, baina livecore moduan defenditzen duzue, zer da hori? Bai, eske azkenean nola taleki bakoitzak gusto hain ezberdina dazkaun, eta hola, esan genuen livecore gehien bat, bizitzen nahi gen momentuan, gorputzak estilo bat obeste idea eskatzi gulako, eta orduan, nola ezin dugu inoiz zeinitu estilo batea, jarri genuen livecore, eta hola ez pop, metal, estilo guztik. Orduan, bizitzan arabera, livecore. Orduan, segun zen nolako aldartea, hori sortzen ez du. Ba, marabila. Ba, gozatu diskoa, zeinekin duzu azokan? Musika zuzenanekin, Koldo gaina uste bendik handa hola, bai? Opa, Koldo? Hor zaude. Txalo bat, Koldo entzat. Txalo bat. Eta hoxe, bai, 10 eurotan dakau salgai, eta, eskerrik asko, erosi eta ondo pasa azokatik. Eta, muxo eman nahi bazute guri geho, hemen dikengo geha. Hori da, gustatzen bazaizue, erosi, mi esker eta gozatu. Venga, ostra!
Eskerrik asko Durango, kaixo gea! Eskerrik asko! Bueno, eguerdion, talo usaila dago egia esan. Eskerrik asko tortzagatik, kaixo gea, eta bueno, pixkat laino diskakin segiko deu, urrengo abesti gaitzen da itxasoa, eta bueno, pixkat zoriontasunan alde mundu ilun honetan.
Imanol Txok ez dut egin nahi. Beraz, bueno, pixka eta abesti metaleroekin segiko deu. Eta, bueno, ja gutxi gatzea, así que hil norbait.
eskerrik asko, amaitzen guaz. Txalo bero bat goizanentzako bai, mertxean egongo da saltzen. Eta nahi bazute kamisetan bat, o lo que sea, hortxe dago. Eskerrik asko eta, pixkanaka bagoaz.
la prima donna, niretzako dagoela, goxo era nira meskutxunaren zai. Itzuli nahi dut, zure bihotzelkan, daupadak dantzan, erritmo beran, ederra litzake nire ekimena. Zenbolita ikusten den dena mendikan, emakumeak nagusi dira nabian, kostata berrizten dutik, noiz nagona betxetan. Edo batet moduan nire sinaduraren zai, hau painaki Sofia, azukre gabe gafia, goxo era nira meskutxunaren zai. Itzuli nahi dut, zure bihotzelkan, daupadak dantzan, erritmo beran, ederra litzake nire ekimena. Badakit non nagoela, ez dut esnatu nahi. Begiak zabaltzean, ez beharrak non nahi. Entzulean denak da zure batean. Eskerrik asko, hemendik ikusko orain. Aio!